ni Larraitz Artzainaga Arantzamendi naiz, Bilboko Basurtuko Ospitaleko kardiologoa eta bihotzaren elektrizitatearen inguruan egiten dut lan nire lankideekin batera. Arritmien unitatean edo elektrofisiologian. Hau baita bihotzaren elektrizitateaz arduratzen den kardiologiaren atala. Izan ere, bihotzak badu sistema elektriko espezifiko bat eta honek baimentzen du bihotzaren funtzionamendu egokia. Bihotzaren erritmoa aldatzen denean, agertzen dira arritmiak, eta arritmia terminoa oso hitz zabala da. Adierazten duena da erritmo normal eza, eta modu askotakoak izan daitezke arritmiak, sailkapenak izan daitezkeen bezala. Batzuk azkarrak izaten dira, beste batzuk motelak, batzuk gaiztuak direla esaten dugu, eta beste batzuk onberak. Eta arritmia mota bakoitzak bere tratamendu espezifikoa dauka, batzutan ez da tratamendurik ezarri behar, beste batzuetan farmakoak jarri ditzakegu, eta beste batzuetan edo beste kasu batzuetan tratamendu inbaditzaileak behar ditugu. Eta tratamendu inbaditzaile hauek bi talde nagusitan sailka genitzake, alde batetik ablazioak dauzkagu, eta bestetik gailuen ezarpena. Ezartzen ditugun gailuak taupada marka gailuak edo desfibriladoreak izaten dira, eta ablazioarekin egiten duguna da, bihotzaren barrura sartzen gara, zoratzen diren zirkuitu elektriko horiek bihotzaren barrutik konpontzeko asmoarekin. Eta hitzaldian zehar horri buruz hitz egingo dizuet. Arritmiei buruz hitz egingo dugu, eta pixka bat gure eguneroko lanean zer egiten dugun. Eta arritmia hauek tratatzeko erabiltzen ditugun tratamendu inbaditzaileen inguruan arituko naiz. Nola ikusten dugun elektrizitatea barrutik, eta ze bide edo ze teknika erabiltzen ditugun, zoratzen diren zirkuitu elektriko horiek apurtu ahal izateko.